Atletiken neskek sekulako oleginak egin zituzten partidua irabazteko. Ondo jokatu zuten eta etxaropen handia zeukaten kopa eskuratzeko. Baina partidua oso berdindua izan zen eta azkenean penaltiek erabaki zuten. Irenek ez zuen golik egin bigarren jaurtiketan eta Bartzelonakoek ez zuten hutsik egin. Bartzelonak gehiago eduki zuen baloia, baina ez zuen aukera askorik sortu. Fuentesen jokalariek ondo utzi zioten Kataluniarren erasoari eta Atletikek ez zuen asko sufritu. Zurigorriak kontragasoan gola egiten saiatu ziren eta susturen bat eman zioten Barsari. Partidua golik gabe amaitu zen eta luzapenean indarrak gero eta askasagoak ziren. 84. minutuan luzapenean Alexiak gola egin zuen, baina Bartzelona oso minutu gutxitan jarri zen aurretik markagailuan. 88. Nekanek berdintzeko gola sartu baitzuen eta gauzak lehen bezala geratu ziren. Penaltietan Bartzelonak jaurtiketa guztietan asmatu zuen. Irenek bigarrena jaurti zuen eta atezainak geratu zuen baloia. Krudela baina horrelaxe gertatu zen. Neska zurigorriak esku hutsik itzuli dira Zeutatik. Kopak ihes egin die berriro ere.